Screencast honekin egingo duguna da azaldu, orain hilabete batzuk gure gipuzkoa.net zerbitzu hori ezarri digun aukera edo zerbitzu berri bat. Kasu honetan da Flickr argazkiak gordetzeko interneten daun Flickr tresna handiena, webgune edo zerbitzu handiena erabiliz, erabiltzaileak baldin badaude gure Gipuzkoan, Flickrren eduki ditzazketen edukiak, argazkiak gure Gipuzkoara modu eroso eta erres batean nola partekatzea dauzkaten balio tresna hau. Alegie, Flickrren izan dezakegun kontu pertsonalatik gure Gipuzkoako kontu pertsonalera edukiak nola eramatea dauden ikusiko dugu tresna honen bitartez. Zentzu honetako tresna da, alegia, ezin daitezke gure Gipuzkoako edukiak hartu eta Flickrrera eraman. Orduan, horri egiteko lehenik eta behin behar dugu derrigorrez gure Flickrreko kontuan API key bat izatea. API key hau Flickrrek eskaintzen du, gure Gipuzkoak ez dauke honengan inongo kontrolik, eta Flickrren kontua daukan edozein erabiltzeak erabiltza dauke ez derrigor erabilia dauke eduki horiek gure Gipuzkoara eramateko. Orduan, hemengo adibide honetan nik egingo duguna da nire kontu pertsonalean ikusiko dugu nondik lortza daukaban erabiltzaile batek API key o gako horietako bat. Berez tramitea erresia da, xumea da, debalde ematen dio erabiltzaileari Flickrrek API key hori, eta gako hori lortzeko junbarra duke explorar, nola explorar erderaz inglesez edo nola izango zuten, explorar eta hemen azpikaldean servicios de Flickr atalean. Eta hemen servicios de Flickr atal honetan, hemen jartzen dut tus claves API eo solicitar una nueva clave API. Ez balin badugu eskatu oraindik API gako bat, honea etorri graukagu derrigor API kasu honetan gure kasuan erabilpen komertzialik eman barrez diogunez, bi aukeretetik eskatuko du lan ez komertzialetarako erabiliko dugun kontu bat. Eskatzea da, detaile xume batzuk idatzi, eta momentun iristen zaigu, eskaintzen digu Flickrrek API gako hori. Gure API gako horrek, kasu honetan hemen nire ikustenen ez, hau da. Hemengo zenbaki eta letrez osatutako zerrenda edo luze hau. Eta hau da erabiliko duguna argazkiak Flickrretik gure Gipuzkoara emateko. Orduan, nik hau kopiatu egiten dut, eskubiko otobainan sakatuta, hori bezala, eta etortzen naiz honera. Orduan, behidazten dut, nik ze kontutik kopiatu behar duten argazki hori, eta adibidez nik egingo dudana da, hemen bidertzeanek aurtengo 2009ko urtarrilaren mesaian Leidorrenen eman zuen ekitaldiaren argazki hau pasatuko dut. Orduan, Flickr erabiltzailea. Kasu honetan, erabiltzaile izena kontuarena nire izenarekin berbera direla. Hemen sartatzen dut nire API keya, hau gabe jai daukagu. Eta jarraian partekatu nahi dugun, pasatu nahi dugun argazkiaren izenburua. Bide ertzean Leidorren. Eskubiko botoia, kopiatu, hemen sartatu, itsatsi, tagak, badidez, bide ertzean Leidor Tolosa, adibidez. Gutxineko data, hartara nire Flickrreko edukien artean ze datatik hasi horrauken edukiak bilatzen. Ni badakitugu urtarrilean emasaian izan zala, beraz, joaten naiz, demagun urtarrilaren 15. Eta
gero hemen aukeratzen dut nora, gure Gipuzkoan non nahi dudan hoi kokatzea, Tolosan, eta kokapena hizkuntza izan daitekena euskaraz aukeratzen dut. Sortu migrazio galeria, ez. Bilatu. Vale, hemen agertzen da, hasi, hor agertu da. Bidertzean Leidorren. Aukeratzen dut. Herria Tolosa, kokapena EU, tal, eta igo. Listo, hori da dena. Aukeratu izuzun argazkia, guri Gipuzkoari dira jada. Hau da, argazki bat Flickrretik gure Gipuzkoara partekatzeko jarraitu beharko dugun pausoak. Kasu egin, momentu hau egin eta momentuen ez dugula argazki hori gure Gipuzkoan ikusiko. Gogoratu, argazkiak gure Gipuzkoara igotzen direnean, administradori batek bere bistobunoa ematen diola hartara ikus dadineo, gure Gipuzkoara igotzen diren edukiak bateragarria direla bere erabilpen baldintzekin. Eta ja behin administrari horrek bere oniritzia eman da gero, okei emango zaio eta erabiltze guztientzako publikoan izango da. Hori da tresna hau erabiltzeko tramite guztia, ez da beste zer misteriorik.